Gaurkoa, 2010an odol eta egun bankua sortzen eta arautzen zuen legea aldatzeko proiektua gauzatuko duen legea. Aldaketa gutxi batzuekin, baina azkenean onartu egingo da funtsean gobernuak ekarritako proposamena, ekarritako proiektua. Orain 2 urte pasatxo, hemen bertan onartutako legea aldatuko da, beraz. Eta alderdi sozialistaren laguntzaz aldatuko da, orain dela 2 urte baiezkoa eman zion lege hori bera. UPNren iritziaren kontra onartu zen legea, bere momentuan, alaxe bete du erdizka eta nekez, erabateko utzikeriaz, eta tramite honetan, aurretik osoko zuzenketa aurkeztu genuen hainbat aldek, Nafarroa Baiketa Bilduk alde batetik eta Izquierda Ezkerrak bestetik, eztabaidatu egin genituen, ez ziren aurrera atera, eta horren ondoren batzorderako ere, zuzenketa partzialak aurkeztu genituen, eta batzordean gauzatu dugune eztabaida horretatik atera dena da gaur bozkatuko duguna. Zuzenketa batzuk onartu dira, tartean guk aurkeztutakoren bat, proiektua pixka bat hobetzen dutenak, lehengo egoerara itzultzen duten hainbat kontu, eta azpimarratuko nituzke, onartu diren emendakin hoien artean, batetik, ehun eta zelulak lortzeko ekipoak koordinatzea, bestetik adonarekiko hitzarmena mantentzea, bestetik hemoterapia batzordearen funtzionamendua eta bileren maiztasuna zehazten duena mantentzea, eta bestetik, azpimarratuko nuke baitare, alderdi sozialistak aurkeztutakoa xedapen gehigarrian 4 urteko epea ematea osasunbideari organoen transplantearen kudeaketa bere gain hartzeko. Hoiek dira gure ustez gobernuaren proiektua nolabait hobetzen dutenak. Halere, iruditzen zaigu ez dela nahikoa. Jarraitzen dugu pentsatzen lege honen helburua 2010ko legea, egun indarrean dagoen lege hori desitxuratzeko helburua zuela eta ez legea hobetzea. 2010ko legearen helburua garbia zen, entitate publiko bat sortzea eta izaera eta antolaketa arautzea eta, nola ez, legedi konplexu horri guztiari erantzuna ematea. Bain zuzen, orain legea, gure ustez, alderdi garrantzitsuenetan aldatu egiten da. Erakundearen izaera eta antolaketa aldatu egiten da, organoen kudeaketari dagokion guztia kentzen da, xedapen gehigarri horretan agertzen dena kenduta, eta odol emate zein ehunen kudeaketari dagokiona ere gutxitu egiten da. Azken batean, bankuaren funtzioak murriztu egiten dira. Bankuaren autonomia murrizten da eta entitate publiko gisa bere gaineko, beraren gainean izan beharreko kontrola ere murrizten da gure ustez. Esaterako, osasunbideko beste zerbitzu soil gisa planteatzeak gure ustetan halako entitate batek beharko lukeen autonomia, kudeaketarako autonomia murrizten du. Esaterako, zerbitzu ezberdinen eta ospitalen arteko koordinazioa erraztu beharrean, nolabait murriztu egiten dio ahalmen hori. Bestetik, organoen kudeaketari buruz araututako guztia desagertu egiten da, legetik, legearen artikulaziotik. Egungo legediari erantzuten zion aurreko legeak, oraindik indarrean dagoen legeak, bai estatu mailako legediari eta baita Europatik datozen direktiba hoiei. Eta egia da, lehen esan bezala, xedapen gehigarri horretan 4 urteko epea eman egiten zaiola gobernuari organoen transplanteak arautzeko eta osasunbidea hemendik 4 urtera horretarako prestatua egon dadin. Baina ez dago inongo prozedurarik, ez dago inongo araubiderik eta galdetzen duguna da, ia ze berme dugun hori benetan gauzatu egingo dela. Bitartean, galdetzen dugu nola bermatuko den egun dagoen legediari erantzutea, zein kontrol ezarriko den, zein jarraipen egingo den, itxaron zerrendak nola kudeatuko diren, eta bar. Legea eta legeak zeukan potentzialidade hori garatu beharrean,
gure ustez, nolabait partxe bat jarri nahi izan zaio. Ondorioz, oraindik ere, indarrean dagoen legearen balioa berretsi egiten dugu, legediari egoki erantzuten ziolako, beharrezko gardentasun eta kontrol publikoa bermatzen zuelako, eta oraindik garatu gabe zeukan potentzialidadea benetan garrantzitsutzat jotzen dugulako. Beraz, jarraitzen dugu pentsatzen gaur onartuko den aldaketa ez dela nahikoa arrazoitua eta interes politiko jakin bati erantzuten diola. Hortaz, guk diktamenarekin egin genuen bezala kontra bozkatuko dugu. Mila esker. Muchas gracias a usted, señora Ruiz. Por parte del Grupo Parlamentario de Nafarroa Bai tiene la palabra la señora Fernanda del Garayalde desde el escaño. Adelante, por favor. Muchas gracias, señor presidente. Sí, si me lo permite, lo haré desde el escaño. Bueno, pues la verdad es que teníamos o todavía tenemos una ley foral, concretamente la 20/2010, por la que se creaba la entidad pública denominada Banco de Sangre y Tejidos de la Comunidad Foral y se establecía la organización de la red transfusional y de células y tejidos humanos de Navarra. Cuando se aprobó aquella ley se pretendía la creación de un banco único centralizado, se pretendía optimizar la cobertura de las necesidades transfusionales